txapelketa honetan partidua gaurrera egiteko. Gainera, sailkapen ligaxka horretan sailkatzen diren bi lehenek eta final aurrekorik gabe, bi lehenek jokatuko dute finala handia, beraz, partidu guztiak oso garrantzitsuak dira. Eta hemen, pare bat partidu galdu ezkero, aukerak ere alaxe joaten dira. Ieska, eta horregaitik partidu hauen garrantzia. Esan bezala, hirukote bat, bikote baten aurka lehendabiziko partidu honetan. Eta Gorriz, Urkijo eta Rekalde dituzue. Eta urdinez, hirukotean, Zizkar, Unda eta Gorostiaga. Partidu hauek ere, gehienetan bereziak izaten dira. Eta hirukotean nola moldatzen den horren arabera joaten da partidua gehienetan. Lehendabiziko tantoa Gorri izan da. Eta lehendabiziko oiuak Bilboko Deportibon 1000 urdin diote, hau da, dirua hirukotearen alde. Eta hortxe duzue, Rekalde Iruñerra, oraindik ere atzoko partidua gogoan izango du seguruenik ere, Iriondoren lesioa zela eta gero Eusko Baske enpresak Juan Pabloren aurka jarri zuen Rekalde buruz buru, 21 eta 10 irabazten ari zen, 25 eta 21 gelditu zen. Beraz, ez usteko ikaragarria, tanto guztiak errezkan egin zizkion Errioxarrak. Eta pilotaria ez ezik, pilotazale asko ere gogoratuko dira partidu horretaz gaur hemen Bilboko Deportibon. Oso berezi izan zelako. Lehendabiziko tantoa esan bezala Urkijok eta Rekaldek lortu dute. Eta banako berdinketa oraintxe heldu zaigu, pilota gora joan zaiolako Rekalderi. Eta hori ere oso gutxitan ikusten dena da. Sakea azpiazpitik jodu eta goiko txapara bidali du pilota. Beraz, partiduko lehendabiziko berdinketa Bilboko Deportibon. Rekalde katzetik eraman. Atzera pilota gozatuz. Eta hirukotearen tantoa. Gogoratu, Zizkar, Unda eta Gorostiaga ditugula elkar hartuta. Rekalde berriro ere, atzera. Urkijo nola edo ala zartu behar izan du. Rekalde hori etxek dira, zuzen ere pilota gaiztoenak berarentzat. Hirukotea agintzen ari da orain tantoan. Rekalde indartsu. Pilota gora. Pilota goiko txapara berriro ere. Eta horren ondorioz berriro ere berdinketa dugu markagailuan. Atera du berriro ere Rekalde. Luze atera ere. Urkijo. Pilota gokia du, baina motz gelditu zaio azkenean eta heltzerik ez. 3 eta 2. Eta hau ere benetan kurioso izan da. Ikusi duzue pilota zein motz gelditu zaion. Hor metro asko egin behar izan ditu Urkijoren ahalegina. Eta heltzerik ez. 3 eta 2. Tito Gorostiaga pilotak probatzen. Eta lagunei animoak ematen.
Sake egin aurretik. Mila bederatzireun, irua, urdin. Eta sake luzeegia. Hor zalantzan gelditu da Rekalde, baina pilota garbi izan da. Zazpigarren kuadroko arrazotik atzera. Urkijo gartzerik ez, Rekaldek eraman, unda. Pilota gora. Ikusten duzuen bezala, Fiskar aurrean eta zabal aldera jarrita dago. Erdikaldean unda. Eta atzeko kuadro zailoiek betetzen Gorostiaga. Horra berriro ere undaren ahalegina. Eta jokatu diren 6 tantuetatik gehienak goian bukatu dira. Gorostiak eraman. Hortxe da Urkijo. Urkijo bat ere gozatu gabe. Eta motz. Eta hiruko tearek izaten duen arriskua inongo zalantzarik gabe horixe da. Ikusi duzue. Batak besteari utzi, besteak hirugarrenari, eta azkenean tanto agorri. Era berezi honetan atzelariaren otezen pentsatu du undak, baina Gorostiak estaldu. Rekalde, pilotori kanpora, gora berriro ere. Launa eta partidoko laugarren berdinketa. Hortxe duzu, Urkijok nola utzi dion Rekalderi. Rekalderi gain xamarrera etorri zaio pilota. Eta bere pilotaka da goiko koltsoira joan da. Eta du berriro ere Gorostea. Geraman. Rekaldeko oraingoan ondo jarri du. Baztertu ingo zai asko gainera Gorostiagari. Fiskar, pilota baztertu nahirik. Antxe azaldu du bere ezker zoragarria Rekaldek. Gora. Eta zenbat pilota joaten ari den gora. Fiskar erasoan eta Rekaldek ezin Frontis handi horretan pilota jarri. Eta begira, hau ere nola joan den. Frontisaren gainean den txapatik gainkaldera. Beraz, 5 eta 4. Berriro ere aurretik urdinak. Eta orain bitanturen aldearekin lehendabiziko aldiz gaurko partidu honetan. Hau ere gora joan zaiolako Urkijori. 6 eta 4. Gorostiaga. Aide hartzeko agindu dio Rekaldek Urkijori, baina honen pilota txapapera joan da. Eta esan behar da, saken ere alde pixkat badagoela. Jakina, hirukoteak beti izaten du berez alde pixkat. Eta horregaitik sakean aldea dago. 12 erditik ateratzen du Gorostiagak. Eta 11 erditik kuadro baten aldea Rekaldek. 1700. Horixe ari dira orain oiukatzen Bilboko Deportibon. Diruak joera urdina zuen partidu hasieran. Eta orain jakina, hiru tanturen aldearekin are eta urdinagoa dago. Bizkarrena daukera, hortxe tanto amaitzeko modukoa du. Eta eramatenik ez Rekaldek, pilota oinetan jarri diolako Fiskar bigarrenak. Eta orain arte erraz ari dira agintzen tantuan eta partiduan.
elastiko urdinezak jokatzen ari diren Bizkarrunda eta Gorostiaga. 8-4. Rekalde goiko postura horretan eraman pilota eta horrengoen Gorostiak eramaterik ez. Eta hortxe duzue Azerre Gorostiaga bere aurrelariekin hitz egiten, gaur bi bai ditu bera baino aurrerago, eta hori izaten zien pilota hori aide hartu beharrekoa zela. Besteak beste, aurrelarien lana baita pilota txarrak kentzea bere atzelariari. 6-8. Eta baztertuz joan da, ala lekua bazuen tokia eta nahikoa gainera Gorostiagak eramateko frontizen balekoa izan da, baina kontrakantxara joan da pilota, eta beraz hurbilaldia dute Urkijok eta Rekaldeek. 8-6, eta hau justu eraman ahal izan du Urkijok, pilota gaiztoa zen. Rekaldek eskatu bere lagunari, baina eramaterik ez. 9-6. Eta partidua bizi-bizi hasi zaigu. Eta tanto bere alakotxe izan da, bizi-bizia. Rekaldek eskatu eta eramaterik izan ez duena. 9-6. Indartxo orain Rekalde. Eman ez pilotari. Eta emandako indarraren ondorioa izan da lorturiko tantoa, ikusi duzue. Ez du pilota ikutu ere egin Gorostiagak. Eta hortxe duzu berriz ere Rekalde kontra duten bi aldeko pitantuko errenta hori janairik pasa. Rekalde berriro ere. Eta du gauzak gaizto izango da. Oso baztertua delako eraman ala ere Gorostiagak. Ederki Urkijo atzeratuz. Ederki Gorostiaga ere erantzuteko. Pilota zabaldu Rekaldek eta barruan justu. Unda. Eskerrez. Pilota jarri. Beraren txataukerakoa berriro ere. Baina motz zamar gelditu zaio. Aide hartzeko agindu dio Gorostiagak. Baina bote lasterrean zeruetara joan da pilota hori. 10. tantoa beraz urdinentzat. Eta hortxe duzue errepikapena. Berriro ere intentzio hundiz jotako pilota izan da. Rekaldek eramaterik izan ez duen hori. Eta 10. ondorioz Bizkarrunda eta Gorostiagarentzat. Hortxe duzu berriro ere nola jarri duen pilota. Eta beti joaten diren horiek, beti izaten dira oso zailak eraman gaitzoietakoak. Eta berriro ere bitanturen aldea dugu markagailuan. 10-8. Garrena orain, sakez lortu duena Gorostiagak. Eta artekariak elkarrekin berriketan ikusten ditugu. Orantxe beraien oiuak 1.700 horrek esan nahi du benetako dirua. 500.000 edo egon daitekela. Bikoiztu egiten duela, hain zuzen ere, hirukotearen diruak, bikotearen dirua. Entak eraman, Bizkarrek lagunari utzi,
Hau ere pilota txarra Gorosti. Rekalderentzat. Eta kanpora joan zaio Naparrari. 1600 eta 4 tanturen aldea markagailuan gogoratu. Urrezko pala txapelketari dagokion partidu hau 40 dela. Zizkarrak eraman du. Astindu Rekalde. Eutsi Undak. Pilota txarra hor Gorostia garitzat. Gainera bote altu xamarra egin dio eta erdi bezagain modura edo jo behar izan du. Zalantza egin du Undak eta hori ere kalterako izango zuen Gorostiagak. 9-12. Eta hortxe duzue, orain ere erretolika batean Gorostiaga, bere pilota estelako frontizera heldu. 10-12. Eta hau ere eraman beharrakoa zen. Ez zuen ematen hain gaiztoa. Eta pilota ez da frontizera heldu. 10-12 izan bezala. Eta berriro ere Urkijo prest da. Rekalde barkatu prest da. Zake egiteko. Luze atera du. 11 kuadrotarritik Gorostiak eraman. Pilota zabaldu Urkijok. Erki jarri du. Gorostiaga indartxu. Ze kolpe duen Gorostiagak. Batipate eskuin horrekin. Sakean ere ondo aritzen den pilotaria da. Gizon indartxua eta oraingoan asmatu egin du. Begira. Ez kerror mageilik ikutuz pilota agian, baina eiztoa jarri dio Urkijori. Eta 13-10. Zazpireuni. Urkijo zailakoa da, 27 urte ditu. Eta hortxe dituzue, bere gainontzeko datuak. Hormabikoa eginez atera du oraingoan ere Gorostiagak. Urkijo pilota gaiztoa, Undak erantzun. Rekaldek jarri. Tanto politia ikusten ari gara oraingoa ere. Rekalde derki atzetik. Gorostiagarentzat pilota eraman eta tanto. Haze tanto lortu duen Gorostiagak bere burua sare ingurura bidaliz. Tantu oso txalotua eta ez tarritzekoa horlako tantoa txalotzea. Eraman duen pilota benetan ia ezinezkoa baitzen. Begira nola joan behar izan duen. Korrika batean sare aldera, hor gure kamera inguru horretatik ekarri, eta pilotak hormabikoa egin du. Esan daiteke tantoaren bukaeran sortea izan duela, baina aurretik egin duen ahalegina, benetan ikaragarri izan da. Berea da, berriro ere sake aukera, 14-10. Gorostiaga. Atera du Amabitarritik. Urkijo gaurrean utzi pilota. Unda. Ezkerrez ederki. Urkijo berriro ere. Pilota gainera etorri zaio gorputzera. Eta hor berriketan Urkijo bera eta Rekalde. Atzelariak eskatu egin dio pilota Urkijo hori, baina honek alde egiteko ere ez betarik eta ez tokirik ez zuen. Eta begira, azkenean, pilota eramaterik ez. 15-10. Gorostiagak atera du berriro ere. Unda. Rekalde gaztindu eta pilota kanpora. Gogotxu mandio pilotari Naparrak, baina ikusi duzu ezker horma asko ikutzen ari da gaur.
Eta pilota garbi joan da kontrakantxara. Errepikapenean ikus dezakezuenez. Lekutara joan zaio pilota Juan Rekalderi. Amasei eta mar. Eta hori, kanpoan. Justu, baina kanpoan izan da. 11. tantoa Urkijo eta Rekalderentzat. Amabi eta Amasei. Orain duan ezkerrarekin goiko txapara bidali du Gorostiagak. Eta berriro ere artekariak lanean hasteko moduan dira. Hor isilaldi bat izan dute 6 tanturen aldearekin. Amasei eta mar markagailua zela. Inor gutxik zuelako konfiantzarik Urkijo eta Rekalderekin, baina 2 tantu aski izan dira berriro ere hauek lanean jartzeko. Urkijo kastindu, ederki hor Unda. Burrena ere gaizto eraman behar izan du Urkijo, barruti barrura doa pilota hori. Ederki eskerrez Unda. Bere lana bikainari da betetzen hor, Herrikalde horretan. Rekaldeko Armabikoa. Eta tanto. Oso tanto politia hau ere. Ikusi duzue, postura propioa du Ormabikoa egiteko eskerrez Rekaldek, gainera asko gustatzen zaio. Eta era horretan lortu du beraien 13. tantoa. Ormabikoa bote lasterrean eraman behar eramatekotan ere. Bizkarrek eta 13 eta 16koa markagailura. Atera du Rekaldek. Gainean eta tanto. Horre sortearen laguntzaz lorturiko tantoa ikusi ahal izan duzue. Txapa gainean gelditzen diren horiek. Hori etxepai dira. Gaiztoenak. Eta bigarren botean sartu du pala hor Urkijok. 17-13. Gorostiak orain Arrezak 3 tantu lortu ditu. Amazortzi eta 13 lantxarrak hor Urkijorentzat. Hau ere behartutako pilotak da izan delako. Astia izan du jartzeko, baina hankak aidean zituela eta pilota goiko koltsoira joan zaio. 18. tantoa Zizkar bigarrena Unda eta Gorostiagarentzat. Gorostiagaren sakea indartsua. Eta gaur goiko koltsoi hori hautsak ondo arrotuta izango dugu. Makina bat pilota joaten ari delako goiko koltsoi horretara. Begira, nola atera duen indartsu azpi-azpitik Gorostiagak. Eta nola joan zaion pilota gora Rekalderi. Mila lareuni. Gorostiagak atera du motzan ondo jarretako pilota. Urkijo irukotea desente hobeto hori da bikotea baino. Orain hartakoan. Ze pilotaka polita hori ere tanto izango da. Eta jendearen txaloa horixe gustatzen zaio Bilboko Deportibora hurbiltzen den jendeari. Pilotaka da handi horiek azpiti jotakoa eta hau alakotxe izan da. Begira, nola gozatu duen hor pilota palan. Eta nola jarri duen atzeko errebotean ezinezkoa bihurtuz Rekalderen ahalegina. Urkijo, erasoan, eutxi Undak. Rekalde Zizkarrek utzi. Gorostiagak eraman. Rekalde bere lagunari izatu dio, bere aurrelariari.
Eta pilota hori, kanpora. Justu kanpora. 14 Eta lana pilatzen ari zaie Urkijo eta Rekalderi. Hirukotea oso lan serio eta polita egiten ari delako. Gorostiaga. Rekalde kamabigarren kuadrotik eraman. Eta Tizkarrek kanpora. Leku egokien hartu du pilota Tizkarrek, baina kanpora joan zaio. Eta 4.000 oiukatzen dute artekariek. Alde handia dago. Giroari dagokionez. Agian, kantxa gainean gertatzen ari dena baina handiagoa. Izan ere, Tizkar, Undak eta Gorostiagak ez dute erabat alde egiten markagailuan. Ez dute erabateko tartea zabaltzen. Eta oraingo tanto honekin, berriro ere, 4 tantura hurbildu zaizkie. Urkijo eta Rekalde. Hortxe du, aukerakoa, ama. Urkijok, ez du gozatu baina pelota gaiztua jarri bai. Gorostiaga gutxi. Eta hori, kanpora. Indarri karagarria eman dio pilotari Urkijok, baina lekutara joan zaio. Eta horra agian, bigarrengoan utxe egin du, baina aurrekoa garbi izan duen uraxi izan da. Tantoa urdin erabaki duena. 21 bazai. Gorostiaga. Atera du. Ezukera materik ez. Eta sakearekin ere min egiten ari da. Ez dakit laugarrena duen ala bosgarrena. Laugarrena. Hortxe duzu datoa. Lehen aritu da. Hormabiko egin eta pilota zabaltzen. Orain berriz barrura ateratzen ari da. Naiz eta jakina. Han Rekalde ezkerrez hobeto moldatzen den. Baina hala ere min egiten du. Eta dagoeneko 4 lortu ditu. Atera du berriro ere. Hau ere sakea da. Rekalde pilota kanpora. Bosgarren sakea tantoa sakez Gorostiagarentzat. Eta markagailuan berriro ere 7 tantoren aldea. 23 eta 16. Atzo esfortzu handi egin behar izan zuen Rekaldek, San Pabloren aurkako partiduan. Eta agian horrek etzien mesederik egingo gaurko partidurako. Tizkar, barruan justu eta gaiztoa, oso gaiztoa Rekalderentzat. Pilota hori goiko urdingunera joan da. Eta pentsatuko duzuen bezala hori etxek dira pilota gaiztoenak Rekalderentzat. Urkijo hartzerik ez, Rekalderi berriz erabat eskuinera etorri zaio eta ez du eramaterik izan. 25 eta 16 eta partida usten ari zaigu. 4 tantura jarri dira, 16 eta 20. Urkijo eta Rekalde, baina itaren egin orduko beste 5 tantu egin dituzte. Hirukote osatzen duten Tizkar, Unda eta Gorostiagak. Eta orain 9 tanturen aldea da. 25 eta 16. Gorostiagaren sakea, indartze ateratako hau ere. 17 eta 25. Eta begira, Urkijo ez du agian erabat gozatu, pilota gaiztoa jarri bai, hortartean Undaren ezkerraren bila. Eta alaxe lortu dute Urkijok eta Torrek, Urkijok eta Rekaldek barkatu beraien
17. 17 eta 25. Rekalde luze berriro ere, barruan justu. Erantzun eman dion Tito Gorostiagak. Ikaragarria izan da Gorostiagaren kolpea. Pilota goian jarriz gozatuz. Eta Rekalde tarte bitarte horretan gelditu da. Ez aide hartzeko, ez errebote eramateko, eta horixe duzu, errepikaturik, orain arte partidu honek eskaini digun pilotakadarik ikusgarriena. Gorostiagak 12. kuadrotik 12. kuadrora bidali. Ondo, unda ere, Zizkar, Urkijo, Zizkarrek atzera, Rekaldek eutxi, Gorostiagak eraman, Zizkarrarekin agazote xinte gehiago du, eskuinez berriz, haze kolpe duen, begira oraingoan ere. Nun jarri duen pilota, gainean baldin bada tanto. Gainean eta tanto. Urkijori sorteak lagundu dio. Eta berriro ere Gorostiaga pilota astintzen duena. Etxi Undarentzat gaiztoa, hala eraman ahal izan du. Hormabikoa intentzioz egindakoa, Zizkarrek hori ere eraman. Rekalde jetxi, eta ez, hor Gorostiagaren hitzak ez dituzte ulertu. Gorostiagak hartzeko esan du, eta Undak usteko entenditu. Tanto egitea badakizue, asko kostatzen da, eta horrela galtzeak mina handia egiten du. Hogeita 19 eta 26. Laburra bigarren moten eraman du Gorostiagak. Hortxe duzuen, errepikatuik. Eta hor, zerbait arraro egin du pilotak hor. Ez du bote naturala, Montesanto ez du egin. Eta agian horregaitik ez du eramaterik izan Gorostiagak. Eta Tito Gorostiaga aginduak emanez bere aurrelariei. Rekaldek 6 tantu lortu ditu orain arte sakez. Eta 6 tantu da, hain zuzen ere markagailuan den aldea. 20an dira sake egin berri duen Rekalde eta Urkijo. 26an. Hirukotea, 21 eta 26. Hortxe duzu, azken tanto errepikaturik, gainera nola etorri zaien pilota da. Bizkarri, eta bere ahalegina ezerezean gelditu da. 22 eta 26 eta jendearen artean, murmurio nagusi, izan ere, arestian, entzun dugu 100.000 ari zirela artekariak, eta berriro ere lautan tutara etorri dira Urkijo eta Rekalde, eta hirura ere bai, eta hor benetan berezia, Bizkarrak egin duena. Izan ere, garbia zen pilota hori berarentzat. Eta utzi egin dio pasatzen. Atzelaria atzen izango zuelakoan. Baina jakina ez zegoen. 23 eta 26. Markagailuan ere hurbilaldiarekin batera emozio etorri zaigu. 27 eta 23. Baina hemen dirua jokatzen duenari, goiti jokatzen duenari behintzat, emozioa gutxi gustatzen zaio. Hogeita zazpi eta 23.
Gorostiaga atera du. Bizkargatzera Gaiztoa, Rekalderen oso Gaiztoa eraman ahal izan duela ere. Gorostiaga barruan da. Urkijo geutxi. Hau Gaiztoagoa da. Hori eramaterik ez. Hartzeko txartxarra zen eta usteko are eta txarragoa. Eta Gaztea ere ondo jokatzen ari da, begira. Non jarri duen pilota Tizkarrek. Hogeita zortzi eta hogeita iru. Gorostiak atera du. Horrengo nire zabalduz pilota. Ormabikoa Urkijok. Tizkarrek erantzun. Gorostiaga hortik astinduko du. Eraman. Urkijo. Ondo jotako pilota. Postura undarena. Eskumuturrarekin eraman du pilota hori. Tizkarrek eutxi. Gorriak amorraturik tantoaren bila. Eusten Tizkarre eta unda. Gorostiaga gora. Ezkarraz duen guztia eman dio Gorostiagak pilotari, baina hau goiko koltsoira joan zaio. 24. tantoa. Urkijo eta Rekalderentzat 28 dira. Zizka, Runda eta Gorostiaga. Eta ez dakit, ez ote denari urduri txamar jartzen norbait jende artean. Atera du, Rekalde. Unda, pilota Gaiztoa, Urkijok eraman. Tizkarrek ere bertan jarri dio, baina Rekalderi utzi dio Urkijok. Unda, jotako pilota. Aukerakoa ondorioz Tizkarrentzat. Atzeko zuloan jarri du, atzeko errebotean. Rekaldek eskatu berriz ere bere aurrelariari. Gainean bada tanto. Gainean izan da bai. Agian hori egin nahi zuen, baina pala ertzakin jodu. Eta justu heldu da pilota txapa gainera. Hortxe duzue. Errepikaturik nola joduen. Eta nahiko larri zen, bera ere ez ote zen pilota llegatuko. 29 eta 24. Berriro ere, 5 tantoren aldea. Atera du Gorostiagak. Mila Lareuni. Sakea. 25 eta 29 honetan, Rekaldek du. Eta horixe duzue, azken tantoaren errepikapena. Gorostiagak eraman. Urkijo gutxi bere atzelariari. Unda, berriro ere Rekaldek jo behar heldu estelako Urkijo. Barrura Tizkarrek eta gora Urkijok. Eta bere aurpegia ikustea aski da. Antzemateko tantoa urdin izan dela, 30 eta 25. Pala ere aldatu behar izan du, badakizue erretxina izaten du. Eta ez da hain lan erraza. Gorostiagarentzat pilota Gaiztoa, earki eraman du. Urkijo. Tizkarrek. Eraman, bere burua lurrera boteaz. Eraman behar izan du Urkijok, Tizkarrek utzi, Gorostiagak jarri. Eta erritmo bizi-bizian jokatzen ari dira partidua. Unda, Ormabikoa tanto. Ormabikoa tanto eta hor ere zortetxoa alde izan du Undak. Eta ikusizazue Urkijoren keinua. Hor iskutaturik gelditzen da, baina esku altxatu duzan ez bezala hori suerte airea.
31 eta 25. Partidua perro eira da. Azken laurdenean sartu dira bost pilotariak. Sakez falta egin duenean Gorostiagak. 26 eta 31. Atera du Rekalde. Atzera edertu zara pilota. Bizkarrek, berak hartzea erabaki du, Undarentzat ere etzen txarra. Undak ezkerrez, jarri. Urkijok atzera hau gaiztoagoa da. Honek kantu usaia du. Eta las izan da bai. Pilota eramaterik ez, Gorostiagak. Gorostiagari ere jakina, atzetik aurrera jokatzea gustatzen zaio. Eta ez hor, hankak dantzan dituela. Eraman nahi hori. Eta hortxe jarreta daukate muga. Lau tanturen muga hori ezin gain ditu. Urkijok eta Rekaldek orain arte, baina horixe lortu nahi dute orain. Rekalde, ondo. Urkijorentzat, aukerakoa, atzera honek. Gorostiaga botela azterrean, ederki eraman du. Eta iztoa zen Normabikoa, Rekaldek, zarera, eta ederki jarretako pelota izan da. Eta horixe egin izuen hain zuzen ere. Eta zer erdatu behar du hemen. Partidu burdin garbi-garbia ematen zuen. Baina hirutantu besterik ez da. Aldea markagailuan. 28 eta 31. Rekalde. Horatu atzo. Juan Pablo. Amabuz. Tantu errezkan egin zizkiola. Baina ahaztu zaizkio honi. Atzoko kontu haiek, buruz-buru jokatutako partiduan gertatutako haiek. Ahaztu zaizkio. Eta bere lanari esker, eta Urkijo ere ondo jokatzen ari dela kontutan izanik, hortik etorri da hurbilaldia, 29 eta 31. Eta artekariak Otasulanean berri du. 1000 diote. Eutxi Undak. Urkijo gindartxu atzera, Gorostiaga gantzat gaiztoa. Eraman du. Azpian jarri orain Urkijok, Normabikoa. Bizkarra bere burua lurrera botea zeraman eta tanto lortu du. Eskura izan dute tantoa Urkijok eta Rekaldeek. Baina harin eta erne ibili da Bizkar. Zabaleko pilota gurutzatu eta ezinezkoa bihurtzeko Rekalderentzat. Hortxe duzue. Eta Undaren keinua zorionduz bere laguna. Eta errepikaturik azken pilotak da hori. Hogeita amabi eta 29. Eta penetan zen Rekalde. Bai berak eta bai Urkijok tanto amaitzeko aukera izan dutelako. Horixe duzu hain zuzen ere Urkijoen entregaia. Hau ere aktivitate honetan Bilboen etorri eta partidua ikusten. Momentuz hiru tanturen aldea markagailuan.
Eta berriro ere aukera izango duzake egiteko Tito Gorostiagak. Biziko pasaren ostean bigarrena motz atera du. Unda Urquijok ezin hartu eta motz gelditu zaio. Bigarren boten eraman du. Bigarren boten eraman du Rekaldek. Pentsatzekoa zen zeraman efektuaren ondorio hori egin zezakela pilotak, baina erabat motz gelditu zaio. Ikusi zazue, begira nun zegoen eta ikusi pilota nun gelditu den. Begira. Bigarren botea egina zuen pilota horrek Rekaldek eraman duen erako. 33 eta 29. Pasa berriro ere. Rengoan labur egin. Falta izan da bai. Pilota ez da laugarren kuadroko arrastora heldu. 30 eta 33. Eta okerrez banaiz bigarrena du. Hemen beste falta bat egin du. Eta horrein pilota aldatzen. Ari dira Urquijo eta Rekalde. Naparra da hor, ezkarra eman da pilota aukeratzen ari dena. Ikusten dute etortzen direla 4 tantura, 3 tantura etortzen direla, baina harrapatzerik ez dutela eta horixe lortzeko helburu horrekin. Eta pilota hau Rekalde berak adierazi duenez, lehen hirukoteak atera duen pilota da. Eta 30. Eta jetxe egin zaio, ezkerrorma ikutu duenean. Eta ez du eramaterik izan Rekaldek, begira. Eta nola egin duen bera. Eta jotzeko orduan belauniko jarrera zegoen Rekalde, baina hala ere ez zineraman. 34 eta 30. Gorostiaga. Barruan justu. Eta gora joan zaio berriz ere Urquijo hori. Eta Urquijo ikusten duzue. Kexati. Ez zuen aparte goiko txapa. Pilotaka da eder horrek. Eta gero 35. tantoa. Pizkarrunda eta Gorostiagarentzat. 5 tanturen aldean. 5 tanturen aldea, 5 tanturen faltan. Eta Gorostiagaren sakea. Luze atera du. Rekalde geutxi. Pilota zabaletik Undarentzat. Kale, eta ez dakit zer adierazi nahi duen Undak. Ikusi duzue, pilota garbia zuen eta huts egin du. Begira. Buskatu baldiz bezala edo. Eta alaxe da, aldatu egin dute pilota. Berriro ere lehengoarekin. Rekalderen sake alegina 31 eta 35. Sake labur zamarra, baina barruan izan da. Gorostiak erantzun. Urquijok ere eraman. Eta Gorostiagari behera joan zaio eta ez zuen Unda aparte. 32 eta 35. Eta kurioso izango da. Beti aurretik. Baina erabat utzi gabe partidua. Eta oraindik ere badute Urquijok eta Rekaldek irabazteko betarik. Atera du Naparrak. Undak erantzun dio. Urquijok gozatu. Gorostiaga geutxi, hortxe du Urquijok, egokia. Ez du gozatu baina baztertu egingo du. Gorostiak eraman. Rekalde. Bai, ikaragarri ematen dio pilotari. Unda berriro ere. Ezkerra zeutxi. Aiztua Gorostiagarentzat.
Urkijo. Undak eutxi, Urkijo aire hartzerik ez, atzelaria jutze eta berriro ere bote motz-motza indioa ze amorru. Urkijo eta Rekalderena eta badute horretarako arrazoirik. Pilota garbi-garbia tantoa menpean zuten, pilota garbi-garbia zuen Rekaldek itxuraz. Pilota handia jotzeko eta oraingoan ere motz gelditu da. Laugarren kuadro inguru horretan egin du botea. Eta 36 garren tantoa horrelaxe lortu dute. Zortearen laguntzarekin. Unda Pizkar eta Gorostia. Rekalde zabaldu egin da pilota. Gorostiak hormabikoa, baina indarra handiz jotako izan da. Eta hortxe duzue errepikaturik Gorostiagak kontrakantxara bidali duen hormabikoa. Etzen hain urruti ere, baina garbi-garbi kanpora joan da. 30 eta 36. 34 eta 36. Berriro ere bitanturen aldea. Eta Erne. Sarri askotan horrelako partidutan horixe gertatzen bai da. Atzetik doanak. Azita jokatzen du. Eta aurretik joan direnak. Dirua ere erabat alde izan dute. Haiek larritzen hasten dira. Galtzeko beldurra edo deitzen zaion horren ondorio. Urkijo. Baina nor pilota hori kanpora joan zaio. Undari 35 eta 36. Etzan erraza pentsatzen. Partidua horrela joan zitekenik. Gainuan aldea handia izan dute. Hirukotea osatzen duten pilotariek. Baina eutxi eta eutxi. Eta horrelako partzialak lortuz. Tantu bakar batea jartzea lortu dute Urkijok eta Rekaldek. 35 eta 36. Eta begira nola eraman duen Gorostiagak pilota hori. Atzetik bueltan. Erabat baztertu zaiolako. Hor trebe aritu da Gorostiaga. Unda ezin eutxi eta markagailuan berdinketa. Partiduko 5. berdinketa. Baina aurreko laurak lehendabiziko 8 tantotan izan dira. Bana, Bina, Iruña eta Launa. Eta gero 36 garren hortan. Eta ikusi duzue nola eraman duen. Pilota dura, gaizto dura Gorostiagak, eta gero, orain ikusiko duzue, Undari nola pilota bertan gelditzen zaion, eramaterik ez. 36 artekariak lanean, eta bakarren bat larri. Bakarren bat larritzeko moduan da. Dirua 1000 urdin. Azken txampan erabakiko da txapelketari dagokion partidu hau norentzat den. Urkijok eraman, Pizkarrek gainean. Eta hor tupust egin du Undak Urkijorekin, baina jakina nahi gabeko izan da. Eta berriro ere aldea, tantu bakar baten aldea, zortearen laguntzaz egindako tantu baten ondorio izan da. 37 eta 36, Gorostiagaren sakea. Atera du. Urkijo geutxi, Unda, emanez, Rekalderentzat pilota txarra. Gainean da. Pizkarrek tanto ezin amaitu, berriro ere berea da aukera nahi duen egiteko modukoa. Ez du erabat gozatu, baina bai pilota atzeratu eta 38 garrena. Urkijori markagailu aldera joan zaiolako pilota. Defentsa lanean aritu behar Urkijok.
Hor, ezkerrormaren ondoan zuela Bizkarra. Eramaten saiatu da, eta eramaterik ez, 28 eta 36. Eta 39 garna ere. Sake berezi horri ezker lortu du Gorostiagak. 10 tantu lortu ditu sakez. Rekaldek. Eta 7. Gorostiagak hautsi izango da. Pasarik ezean bere azken sakea atera du. Undak jartzerik ez, 37 eta 39. Eta 3 tantu segidan egin beharko lituzkete. Urkijok eta Rekaldek 40 garnera heltzeko. Lehen da biziko tantoan bakarrik izan dira aurretik. Bat eta hutsekoan, beti atzetik. Urkijo eta Rekalde, atera du Naparrak. Pelota ondo jarreta gainera. Zeruetara joan zaio Gorostiagari. 38 eta 39. Tantu bakar bat falta hirukoteari, baina posta behar zaie hori egiten. Eta orain partiduak geldirik dugu. Badakizu zergatik. Lehen aipatu dizuegu, bakarren bat larritzen hasia izango zela. Eta jakina hor jendeak bere diruak mugitu behar. Gero susto hundirik izan ez dadin. Hogeita 18 eta 39. Oraindik ez du baimenik eman epaile nagusiak, orain bai. Eta pronto da berriro ere. Rekalde. Sakea egiteko. Atera du. Unda gutxi Gorostiagari, Gorostiak eramaterik ez. 39. Partiduko 6. berdinketa. Eta hor berriketan. Unda eta Gorostiaga. Hartzeko esaten zion atzelariak bere aurrelariari, kasu honetan erdian jokatzen ari den pilotariari. Honek ez du hartu, gero baztertu egin zaio Gorostiagari. Eta tantoa Gorri. Eta orain bai. Orain besterik ez da gelditzen azkenengo hause. Oraindik ez du baimeni Rekaldek ateratzeko. Konzentrazioa galdu gabe segitu nahi jokatzen iruñarrak. Baina honek ere zai egon behar. Hori atzetik beti gora duenarentzat ez da ona, jakina. Baina egon behar. Orain 4.000, 5.000-ari. Eta jendea esan bezala urduri. Gabon ingurutan. Bestela ere gaztua izaten da bai. Eta inork utzi nahi ez. Bere Sosak pilotalekuan. Baimen eman dio berriro ere epaileak Rekalderi honek sakea egin dezan. Eta hau bai izango dela partiduko azkenengo tantoa. Rekalderen sakea. Undakatzera. Ormabikoa kanpora 40 eta 39. Ondarrean garaipena hirukotearentzat, baina 40 heltzeko lanak gogotik egin behar izan dute. Ez dutelako etxi Urkijok eta Rekaldek. Eta bere etxitze ez horren ondorioz etorri da emozioa partiduaren amaieran. Hortxe duzu nola joan zaion pilota kanpora Rekalderi. Eta beraz, urrezko pala txapelketa honen barruan lehen da biziko garaipena hirukotearentzat. Baina esan dizuegu beste partidu bat ere eskaini behar dizuegula.
Daniel eta Juan Pablo batetik, Urkia eta Torre bestetik, hauetxek dira protagonistak bigarren partidu honetan. Gu tarte txiki bat egin behar dugu iragarkientzat, eta iragarki motxorien ostean berriro ere hemen izango gara Bilboko Deportibon. Ea bigarrengo partidu horrek zer eskaintzen du. Lehen da bizikoa jokoa izan du, huts bakarren bat ere bai, baina emozio izan da Jaun eta Jabe. Ea nolako ateratzen zaigun bigarrengoari.